Euskadiko garapen jasangarrirako Eko Euskadi 2020 estrategia onartu da gaur. Dokumentuak gizartearen eremu orotatik egindako ekarpenak jasotzen ditu eta Euskal Autonomi Erkidegoan jasangarritasun arloan aurre pausuak emateko ildoak zehazten ditu. Helburuak hauek. Agortze bidean diren natura baliabide urriak. Bigarrena, klima aldaketa eta energia mendekotasuna. Hirugarrena, kompetentziaren globaltasuna. Laugarrena, demografia aldaketa sakonak. Bosgarrena, belaunaldien ordezkatze desorekatua. Seigarrena, aldatzen ari den balio sistemaren ahuldadea. Zazpigarrena, mugikortasuna eta garraio ez jasangarria. Eta zortzigarrena, nazioarte mailako garapen desorekatua. Gaur ere jakinarazi da Eusko Jaurlaritzak askatasun erlijiosoa legearen aurre proiektuaren zirriborroa amaitzen doala. Uztaila amaitu baino lehen dokumentua prest egongo da eta datorren urteko lehen hiruhilekoan Eusko Legebiltzarrera eraman izango da.